etorri Maketo Irratiko Durangoko azokako 3. blogera. Maketo Irratiko Durangoko azoka. Golkoa bete. Diru. Aurten akreditazioak, prentsa paserako akreditazioak eman dizkigute, beraz joango gara akreditazioen bila, eta bitartean Lander egongo da, dago hemen egiten Ilara, Gorka, Urbizuk liburu bat sinatzeko, zakin liburu bat baten bidea, baina zuak geratuko sari hau ikusten eta gu bitartean akreditazioen bilakoaz. A ber, Lander, zer egingo duzu? Zertan zabiltza hemen itxaroten? Sinatuko nago liburua, inuna, kantegaz. Lanik, azaldu apur bat, oda pribatua mezua. Lander hasiera bat baino ez da hau. Espero... FIFA. Ez dakit, mi esker. Boom! Goti. Oso pasik. Aurten begira zer dekogu jaun Andreak. Oh my god. Eta begira zer lortu dugun. Maketo Irratia. Goiko solairuan gauz. Eta gaur, aurten hemen saio bat goratuko dugu. Gonbidatu sorpresa batekin. Nor izango da? Ilusio egiten du. Ja, en verdad, guapo dauz. Baina egia esan da, kriston kutra, Egizekoa jartzen da zolik akreditazioa, prentsa, y ya está. En plan... Ja, guapo legoke rollo, egotea, jo que se, edukitzea soka bat, lepoan eramateko zure izenarekin. A ver, Joane, agurtu kamerara. Jan Andreok, Estizenen liburua erosi gurpilak asioaren lehengusina dela, super maja, liburu itzela, 10/10, like. Tentes argitxo dago, hostios. Argitxo top. Mira. Qué buenísimo. No, Argitxo, Maketo Irratiko hurrengo saioan etorriko da, gonbidatu giza. Grande, Argitxo, beti zurekin, Argitxo. Albina eta Jogurina broa super maja hor dauz, haien disko berriak saltzen. Guau, ematen dizu justo ere guzkia zauz en plan Jesucristo, Konturatu gara aurten, en plan payaso berri batzuk daudela. Hots eta lots. Egia dira, nahiko ezagunak ez? Ni idea, nik ez nituen ezagutzen. Estatu zituzten ostegunean. Non? Eta gaten. Bineko espeziala. Nik bakarrik ezagutzen ditut Txirri Mirri eta Txibiriton eta berrit forretzen. Baina hoi niretzat berriak dira. Bueno, ben gaude txopetekoekin, gu lehen justo ostiraldean publikatu genuen elkarrizketa bat Maitanerekin eta kontatu zigun egin zenuten guztia Osta Bezuloan proiektuarekin zelan zabetamen Durangoko azokan. Ba, ja kantzatan. Bai, kantzatan. Egunak gorrak ira, baina, ondo, ai, barranita. Bai, ondo, Ia esan da, gogoekin, gaur jotzen dugu bertan, osake, gutxienez zer desberdin egiten dugu. Eta nola eraman duzue bideoklipena, eguen gonginen aurkezpenean, Bilbao la Vieja Alboan eta hori guztia, nola ikusi zu jendearen erreakzioa momentuz? Ba, guapo, esan dute guztio, ez da ez dena horako, un leve up, no? Baina hori, Maitane kriston lan egin dago, oza, increíble. Bai, kontau zigon, es una máquina, Es una máquina. Venga, horrengoan bi eskabadora kiratu bat, ordez, está. Bueno,
eskerrik asko. Ba, eso egin. Venga, arte. Prestatzen ari gara punki talde bat, eta dauzkagu bi zen erabakitzeko, baina ez dakigu zein erabaki. Eta ea zein zaizun zuri obrena dela. Bat da, los cagamierda, eta bestea pate de rata. Pate de rata, claro. Pate de rata, obrena. Vale, es que... Pate de rata izan marka da. Bai, izan marko da. Eskerrik asko. Gauz justo egoden hauki entrevistatu. Zeran? Gehiago zentzuratu behar dudala. Angel bat dakazu. No, yo soy manera. Aina, zelan? Es que justo hartu dugu zu molto baten, que debo... Es que le nota, pero porque está de grabatzen. Bai, lagerako. Bueno, gero ez dakigu egingo dugun podcasta iruindarrak fit. Bai, uste dut egin dezakegula, porque ez da sekuritate. Arazoi barik. Prestatzen ari gara punk talde bat, eta bi zen artean, pizka dakigu zein erabaki, eta galetzen ari gara orokorrean, ea zein zaizuen oberena. Eta zuek, libre izan, edo zein erantzuketeko. Vale, hauek da aukerak. Bat, los cagamierda, eta bigarrena, pate de rata. Pate de rata sin duda. Pate de rata sin duda. Me gusta hacer rato, tío, Claro que los cagamierda. Pate de rata... Pate de rata. Ni egia esan da gustatu zake jau pate de rata. Eta normalean, gorka urbizuk esan du pate de rata hobego dela. Muy guapa, no que entzunda, Segurazki, ¿Zaporia ona o pate de rata? bueno, a ver, deko gauza hori pizkat elegantie de pate, baina baita ere de underground de la rata. Claro. Está como un punky elegante. Fua de rata, Estela. Fua de rata baita ere eta goitateke jarta, Fua de rata bai. Bueno, eskerrik asko bestia. Bai, eskerrik asko. Agur. JK. Ojo, kaina. Es que hau erakutsi behar da, Kaina kai Angel, Bai, kaina kai Angel. Eta zergatik zauz pijaman, kaina kai. Bai, eski atzo gau pasaren aurkezpena egin genuen, gau pasa, pues gaur resaka eta pijaman, eta guztia, ez naiz aldatu. Eta zer ikusten duzu aurtengo Durango kasoka? Ba, ondo, jende asko etorri da, esango nuke, pasaren urteko baino, lasaiago, baino, hobeto, zerleit hitz egin dezakegu jendearekin, eta lasaiago egon ta hitz egin. Gainera, egiten duzu como urtero gauzako oso top, pasan urtean cerealena izan zen, aurten gau pasako zeta pao oso guapo dagoela. Oso polita geratu zaigu. Ba, atera dugu, gau pasanarekin, nahi oso erakustea. Bai. Pues yo le puse lista de porta, eta Cristian... Bueno, yo he hecho Era Maia. Bai, literalki. Bai, atera dugu CD-a, eta barruan dauka posterra. Eta dago inspiratuta la Super Pop. Ai, como Belén Aguilera. Bai, la Super 2000 gero, atera dugu, llaverito hau, dela NFC, urbiltzen badiozu telefonoa, entzuten da gau pasa mobilean. Eta hau ere dauka bere mini poster. Tu, es que detalle guztiak, Detalle guztiak ditu, Bai, ez petit, da petit. Super guapo. Pasa da lontzia. Wow, es que gainera da lontzi eta guzti, saiatu ginen egiten batzu maketu irratirako eta izan zen imposible. Bai, gero gau pasan, eta kamiseta, da nahiko barrigarria, porque jartzen du Nor de Montre da Kaina Kai, eta atzetik, Kaina Kai gaizki esan da. Ze, haue guztiak esan didate horrela, en plan. Karina Kai. Kailesi, Kanas Kai, iagatik. Kailesi da un poco Daenerys, ¿no? Bai. Calle en la calle. Calle. Es que de todo. Eta Alexa, Karina Kai. Alexa, Karina Kai. Te reproduzco Karina Kai. No, fan total. Histórico. Umore puntu batek. Super guapo. Bueno, espero dugu ondo joa
izatea jornada hau. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta hartuko dizuet pak bat zuentzat bebe iramateko, eta gero nahi gauza unboxing egiteko. Egiteko Makeitu irratia. Bat batengatik egin dugu 3 egunetan zehar promoak. Bai. Ai, venga. Gero zima buelta, kustatzen esatetara. Vale. Ke hiru, eskerrik asko. No, buelta. Zer zidu zera intxe bertan. Idoia sorprendiden diska. Oh my god. Hostia, zer ipini dizu? Joan etxako, bihotzez mila esker. Segi dezagun elkar zaintzen. Eta bai dia letrak. Que guai! Eta liburu bat bezala. Letrak, bai. Superpolita. Super guai. Hala eta bizka. Guau, ez nuen inoiz ikuselako formatu bat, Superpolita. Bai. Hau da kamisetaren diseinua, Kamiseta horrelakoa da. Eta, ez tan baja. Me da tanta vergüenza, la abrazaría si pudiera. Guau, zelako guapo. Arkakusoren korrek dauz super ondo. Zeran aurtengo drogo kasoka? Pasan urtekoekin alderatuz? Genial, cosas gehiago. Osa, atzo etorri nintzen, eta, bueno, atik zabaltzitxuen amartierretan. Lehenengo momentuetik, aforua beteta, osea, eta holan, gabeko sortzirak arte. Pues, bueno, agobio máximo, baina oso ondo, jende asko, gaztiak bat ez erosten zediak, hor, alarmika bat, osea, oso ondo dago hori, baina liburako bai erosi dira. Eta, jertziak, kamisetak, hori. Ez que musika gehiago mugitzen du gaztien artean liburako baino. Bai, hori egisa da. Eta gero, komentatzeko, pues, kanpuan eguraltza oso eskasa da, otan zitxan da, baita, ikruzo zamarra digo, barruen txamarrak, besta otro, agobio máximo. Jarriako zituen, takillak. Claro, bizima takilla jartzen duzu, bazakit. Gomendioa, Durango gaso bat. Bat, bi eta hiru. Nola ezin da jinko. Vale, bakarrik batita, no? Bate. Bat, bi eta hiru. Baina horretan ez ikusi. Bat, bi eta hiru. Kaixo. El que todo el mundo. Argauz, bokata bat erostrako bidean, eta ha empezado a caer el diluvio. O sea, Mercedes. Insoportable. A ver, hauek. Pasa el tiempo. Ya, en plan, Durango kasoka, Mercedes. Pabila. Ia zede horrela popular, digamos, horrelakoa, baina horrela gizuen aurrekoa. Esan. Yo vine a comprar una bandera todo farta de la Icubiña con el sello continuo Maqueto. Berrogei euro, no. No, berrogei euro no. Mira, vamos. Amabos. Pero no es la del OM, la del OM. Martín, gozo da bokata. Oso gozoa. Agurtu aurten berriz ere. A ver, ahora. Zelan equipo. Albondiga bokata. A ver, erakutxe. Nik eskatu dudana. Hau, ez dakit zer den, baina tiene buena pinta. Bueno, Maketo aesthetic moment. Etorri gara euriari duenez kolakao bero bat hartzera. Eta zibarta joane kafetxo bat hartzera. Maketo goxo. Eta eskatu ditugu un poco de bollería. Ñam. Baina, los bollos de mantequilla no son típicos de Bilbo. Bai. Hemen ikusiko dugu noa Durangon egiteko. Ia Bilbotarrera egiten badituzte. Bilbotarrera. Durangoko azoka espezial garraiorekin batera. Vale, breve inciso, peña, o sea, hau justo urrengo klipa garraiorekin grabatutako saiotik atera izan da, baina eske merezu du blog honetan ipintea, geuden justo garraiorekin hori ostiralen publikatuko den saioa grabatzen, eta kalean, justo momentu hortan, está cayendo el diluvio universal berriz ere, eta casualidad de la vida, sabían zegoen gotera bat, baina eske esen gotera bat, me cae de repente las cataratas del Niágara, orain ikusi alko duzue pedazo txorreton erortzen zaidana, osea, adi orain gertatuko zaidanarekin. Bueno, zuen gitarrista, da egon da Maketo irratian, eta
Hostia, me cago en la gotera. ¡Epa! A ver, itxe Josu. Boicot. Me cago en tío que Buah, tú. Duchan Dardaraka, Ala. Fallas del directo. Charitz mugitu. Bota. Ya cagado, Baina hori de repente en plan la lluvia, Es que así no se nos enchuten esando, va a volver la gotera. Ja, la Fols. No, pero es que pillo bat guztinda, que bañada. Hau izan da maketada histórica, hau beti gertatzen zaigu horrelako zerbait. En medio del directo. Zeritzen nahi. Papera. Estoy hablando de marketing. I know, you see, somehow the world will change for me and be so wonderful. Bueno, Nuestro nivel inglés. bueno. Kaina Kai, hau paritu digu. Hau da Mystery Box total, Osa, hau da YouTube. Eduki oso beroa, Eduki oso beroa. Ekisik. Dekogu, Kaina Kaire ena. Hemen, Euskal Herriko erregina. Nortasun agiri nazionala, Kaina Kai. Euskal Herriko erregina. Atxutiko jo da, hola. Ara, nire nana aurkitu duzu. Banekien berriro gertatuko zela. Atzo nire poltsa galdu nuen. Egin nuen gau pasaren ondoren. Normala. Baina, orain, zuk daukazula, badakit esku honetan dagoela. Nire poltsan, txosna baso bat zegoen. Zulizimoa bide batez. Oh my god! Gainera gau pasa da. Nire giltzak, niretzat oso berezia den giltzatakoarekin. Mugikorrera hurbiltzen baduzu nire album berria entzun dezakezula. What? Kaina Kai Sony Angel? Egingo dugu proba. Hurbildu dekozu NFT-ak aktibak eta. NFT Kaina Kai. Trokotro. Hola, ¿cómo se da godo, ni nada? Egin du brum. ¿Nola? Erakutsi? Ez dago kobertura. Era del marketing. Totalmente. Eta batez ere gozatu topera urrengoan ikusiko dugu elkar ez badut berriro ezer galtzea. Damn. Gau pasatote ba. Eske, gau, begira. Hau, hain txikia izanik eta dauka barruan Kaina Kairen argazki gehiago. Fotokarde Kaina Kai, Gorria gainera, eso. Bueno, eskerrik asko Kaina Kai. Eskerrik asko. Erosi Kaina Kairen album berria gau pasa. Poesia bizitzan egitekoen zerrendan honezkero ezaba dezakedan zerbait balitz lez. Hor gaude, oraindik. Nik uste dut zentzu batean hor gaudela gero eta gehiago, horran goazela, parkatu arratzaldeon guztio eta eskerrik asko etortzea, Eta orain, afaltzen gauz, Jon Andreok, norekin batera. Jokin eta Arkakuzo. Galdu ditugu maketo irratiko kide asko bidetik, baina hemen gauz los más reales. Así que orain. Vale. Luego platerra Nacho, aplicar platerra, pate de rata. A ver. Approve, Danak approve, primera. Holan grabatzen du Arkakusok blog bat. Musu, muak. Orain
zera gure superhamburguesa Jon Andreok. Ana Galarraga. Ana, zuretzat, agur berezi bat, musu handi bat, eskerrik asko gure bideoak ikustegatik. Haupa, jaetxea bueltan gauz. Gauzi eta guzti. Blogaren amaiera, heldu da, eskerrik asko aurten berriz ere gure bloga ikustegatik. Espero dugu disfrutatu izanak guk be, disfrutatu guk bezala. Eta mozu bat. Eta horretaz aparte egin ditugu bideo gehiago. Gaur egun oso produktiboa. Hori da. Baliteke mankitu bat egotea hori. Beraz, adi egon zaitezte gure sareetara, agian gutxi barru manketo zaio berezen bat irtengo dala. Así que hori, agur, eta horrengo arte.